Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur lozakuak hartu, motxilak prestatu eta gazte topagunera etorri gara. Tira, aurtengo edizio oraindik ez da hasi, baina ekimen honen sorrera ekarri nahi dugu gurera. Etxearri Aranatz, Zaldibia, Oiartzun, Kanbo, Elorrio, Itsasondo, Lezo, Durango, Soraluze, Urduña, Altsasu, Laudio, etxe asko izan ditu gazte topaguneak 1984ko martxoaren 31an lehen aldiz egin zenetik. Gazte topaguneak gaztedan bada edo mendi martxak, formatu bat edo beste izan bakoitzak badu bere berezitasuna. Auzolana oinarri gazteriaren indar erakustaldi handi bihurtu dira hitzordu hauek. Gure destino petrala Mira maren ordezure 1984ko martxoaren 31 da eta Etxearri Aranatzen milaka gazte bildu dira jarrairen deiari erantzunez. Antolatzaileen arabera bataz beste 6.000 gazte inguru izan ziren herrian topaguneak iraun zituen 3 egunetan. Eta ostiral eta larun bateko kontzertuetan 9.000 eta 12.000 lagun bildu ziren urren ez urren. Bertaratu zen jendetzak aurreikuspenik baikorrenak gainditu zituen eta dena ezin hobea atera zen, eguraldia izan ezik. Euria, elurra, lokatza eta hotza izan ziren, baina hala ere Etxearrin egun horietan izan zen giroa errepikatzea oso zaila izango dela adierazi zuten egineko kazetariek. Erronka handia izan zen ura antolatzea eta arazoak etengabeak izan ziren. Askok zoratuta zaudete, hori ezin da egin esaten omen zieten. Etxearri Aranazkoa etorkizunean erreferente izango zela adierazi zuten egin egunkarian. Nostalgia inguruaz bere ganatzen denean Hautatutako bidea laino artean galtzen da Itxututa munduaren begiradaren aurrean Mugatuta, ukatuta, askatasuna Baina lainoan ezabetu da Eguraldi makurraz gain, topagunearen azken egunean beste traba bati aurre egin behar izan zieten gazteek. Renferen Madrilgo zuzendaritzak uko egin zion gazteak Etxarritik Iruñera joateko 2 tren jartzeari hitzartuta zuten arren. Eta irudimena astindu behar izan zuten Nafarroako hiriburura aberri egunera iritsi ahal izateko. Topaguneari bukaera emateko Iruñean jarraik antolatu zuen azken ekimena ere moldatu egin behar izan zuten. Iruñeko kartzelaren aurrean intsumisioaren aldeko ekitaldia egiteko asmoa zuten. Baina espetxe ingurua poliziaz josita agertu zen eta horren ordez, Antonio Utitik golemetara martxa bat egin zuten. Polizia indar desberdinen jazarpena eta kontrolak ohikoak izan dira hurrengo urteetako edizio guztietan ere. Sentitzen duzuna Baina zurea da Eginako mina Guztoko ez duranaren Ez gara endezberdina Hasierak urteetan topaguneak mendi martxekin tartekatu ziren. Lehenengoa 85ean egin zuten beratik Donibane Garazira, 2 estatuek ezarritako mugak etengabe zeharkatuz, Ana Lizarraldek alaxe kontatu zuen. Martxa horretan nazio bat ginela irudikatu nahi genuen eta iparraldeko zein hegoaldeko gazteak elkarlanean aritu behar ginela nazio horren eraikuntzan. Beraz, inposatutako eta barneratutako mugak gainditzeko ekimen praktiko bat izan zen. 1987an amezketatik Lekunberrirako bidea egin behar zuten, baina hasi eta 2 egunera Josu Zabala Basajaun tiroz hilda agertu zen. Berria zabaldu orduko mendi martxa bertan bera utzi zuten eta Iruñeko manifestaziora joateko deia egin zuten. Ilauak edo eroiak esango du
historiak, epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak, espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Aurtengoa badinon izango da, egun gutxi barru apirilaren 2 eta 5 bitartean izango den egitarauak izen potoloak dakartza. La Txama eskabidean, Tapia eta Leturia, Arenese, Izua, Perlata eta Fitoskins. Ostegunetik larun batera bitartean, eguneko ordutegian askotariko hitzaldiak eta isialdi jarduerak egingo dira gune desberdinetan. Iluntzetik goizaldera berriz, kontzertu eta DJ saio ugari izango dira gune handien eta ezkerparetan. Topagunearen hasiera ostegun eguerdian izango da Txanporta plazan egingo duten harrera ekitaldiarekin. Ostiralean aldiz, hitzaldi zentral antolatu dute naizgunean. Bertan, Ernaiko kideek egungo egoeraren inguruko irakurketa partekatu dute eta beren proposamen politikoaren gaineko gogoetak aurkezten dituzte. Ondoren, gazte bazkari jendetsua egingo dute. Luzatu zara, hemen dago mundu honetan harrapatuta, lanu zaude, luzatu zara, hemen dago mundu honetan harrapatuta. Pozik egoteko moduko efemeridea da gazte topagunearena, baina gertakari triste bat ere gogoratu behar dugu. Uharte Arakilgo tren istripua, Euskal Herriko historiako larriena. 1987ko martxoaren 31ko arratsaldean gertatu zen, 8:00 gutxietan. Bartzelona Irun linea egiten zuen Miguel de Unamuno Intercity trena Uharte Arakilen erraietatik atera zenean. Konboia 5 bagoiz eta makina batez osatuta zegoen. Tren makina eta lehenengo 2 bagoiak bidetik irten ziren, eta azken bagoiak saieska erori ziren trenbidearen albo batera. 18 pertsona hil ziren eta ia 100 zauritu. Uharte Arakilgo bizilagunen laguntza funtsezkoa izan zen istripuaren ondoren izan ere, hasieratik laguntzeko zaurituen eskura jarri zituzten haien ibilgailuak, etxeak, mantak, ura eta sendagaiak. Entzuleok, bi gertakari hauekin hasiera emango digu gaurko saioari kontu gari dauzkagu zuekin elkarbanatzeko. Aitatxo dokumentala zariko gara, aiten dolu eskubideaz diarduen ekoizpena da eta Anakotz Lasarte zangiturekin gaiaren inguruan hitz egingo dugu. Nik kitkaten lapurretaren jarraipena egin dut eta informazio berria daukatzuentzat. Maite Tolosa abokatu ere badator, guraso bakarreko familietaz arituko gara berarekin. Zehar errefuxiatuekin elkarteak antolatutako desarrotuak jardunaldietaz ere hitz egingo dizuegu. Eta martxoak 31 dituenez gaur eta asteartea denez, gaurko saioa abiatzeko moduan gara entzuleok, ongi etorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Entzuleok, zuekin Julen Goikoetxe Arbe gozo egunon. Baita zuei ere eskaperreindek. Eta zuekin Goiuri ez Zarandi egunon. Egunon. Eskapadak asko egingo zien ez nik ez. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1156 garrena du. Martxoak 31 ditu azkena gaur 3. hilabetearen zate eta 3. hilabetearen amaiera. Goizak 10 eta 15 minutu goiz abiatu gara gaurkoan eta tira pagumen 3 hurrengo 2 orduetan. Zuekin bat egiteko asmotan ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Mara-marari du kanpoan. Goxo iparra izebolarak lastan bat. Zugan sortutako baso altzetan Zarri txagaldu eitxenaz Gau ilunetan argebelan nabil Kalderazko baina nik zer dakit Bizarrak izkutuan daude eta horregatik Ez dut aurkitzen erantzunik Dardarak zendagai bat Bertan izan beharko luke Elurteetan ekeak Entzuleok hementxari gara entzuten Mara Basabe, Peio Basaberen proiektu berria eta Latxamaren arteko elkarlana. Nork esango zigun, korrido tumbao euskera zentzungo genuela, Latxama iritsi zen horrelakoak egitera, eta Basabe bere gitarra eta nolabait eklektizismo musikalarekin ere, batu da martxa hontara, eta haze kantu puska egin dutena. Basabetarrak ere hemen izango ditugu, Laister. Uste dut, berandu baino lehen. Ditut leio hortan Zure begien diztiraren antzekoak dira Nire ametsaien parte izatea da Zua otxukatzen dute eta Neguari ale egiteko alegin du Errituta honetan Entzuleo 19 minutu eta guk maite duten tartearekin egingo dugu gaurkoa ere, osatuko dugu gaurkoa. Eta Julen Goikoetxe Arbegozori, eskatu behar diot, bere maite duta. Begira, zuek atzo aritu zineten korrikaren inguruan, korrikaren amaiera, korrikak eragiten duen zirrara hori, eta horren beste adibide bat edo jarri nahiko nuke, larun batean pasa zen gure herritik korrika, eguerdi parte horretan, eta udalak erosten du, kilometro bat urtero, eta aurten, udalari zegokion kilometro hori, eraman du aurki, hilabete gutxi batzuk barru, eta udalean kasik 40 urte lanean eman dituen diruzainak. Eta oso urduri zegoen, aurreko berarentzat esperientzia berri bat zela, eta horrela jende aurrean agertu beharra, eta urduri pasa zituen egunak, baina atzo berarekin egoteko aukera izan nuen, eta oraindik ere kabitu ezin da zegoenez, sekulako unea izan zela, berarekin 40 urte hauetan, udalean lankide izan dituen, eta jada erretiro hartuta dauden hainbat pertsona ere etorri zirela, justu tukatu zitzaion gainaz, alegia ez da horla sekulako herria, baina herriaren erditik pasatzea egokitu zitzaion lekukoa eskuan zuela, eta gero esaten zuenez, ez dakit zer eragiten duen korrikak, baina behin guardi partean korrika pasa eta gero jendea kalean geratu eta besarkadak ematen zizkiola, eta horrekin erabate unkituta, erabate harrituta zegoen, eta maite dut hori ez, korrikak eragiten duen zirrara hori, eta pertsona honek ere aurreko egunetan zuen urduritasun guztiaren ostean, nola gozatu zuen, nola disfrutatu zuen, eta berak esaten zuen bezala, bizitza guztirako geratuko zaion zerbait izango dela, eta oso unkituta bezain eskertuta zegoen aukera izan duelako. Xorieri mintzozen errekari oianeko zuaitzeri eta zeruko izarreri mintzozen aizeri xoro bat entzaukaten. Goi hori ez izarania, zein da zure maite duta? Begira, Julenek korrika aipatu duela baliatuta, egia da, korrika igandean amaitu, guatzo itzuli ginen bigarren kafera, eta aritu ginen korrika gora, korrika bera, baina aprobetxatu nahi nuen, maite duten espazio hau, zoriontzeko Iñaki Binaspre, berak irabazi duelako, 2026ko Arabako bertsolari txapelketa, eta kontua da, uste dudala korrikarekin, eta korrikaren amaierarekin, eta korrikaren gorazarrearekin, pixka bat itzalean geratu dela Arabako bertsolari txapelketako finala, ez? Espazio gehiago eman zaiola, aurreko hilabeteetan beste herrialdetako finalei, eta Arabako txapelketari ez hainbeste. Batetik esaten nuen bezala korrikaren gatik, bestetik agian
hain mainstreamak ez diren bertsolariek parte hartzen dutelako Araban, ez? Hori ere izan daiteke arrazoietako bat, baina nola ez dugun aipatu, bai, aprobetxatu nahi nuen Maite Duta, bai, aipatzeko, zoriontzeko Iñaki Binaspre, eta aipatzeko asko gustatu zitzaidala, txapela jarri ziola martxoak 3 elkarteko kideen talde batek, eta politia iruditzen zaidala, ze txapela nork jazten dizun hori ere bada aitortza bat beti ez da, txapelketa guztietan, eta martxoak 3 elkarteko kidei egokitu zaie oraingo honetan, polita iruditzen zait, eta hoxe, zorionak Iñakiri, baina baita, finalean parte hartu zuten, beste bertsolari guztiei ere. Xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xora bat entzat zaukaten. Xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xora bat entzat zaukaten. Entzuleo goizeko 10:23 minutu, hemen gure txatera begira ere jarri barra daukagu egunon, zer moduz Julen? Nire maite duta da eskerrak guztiei, eta bertso eskolako, bertso puntuak egin zizkidatela. Wow, bere urte betetzak izan ziren atzo, eta gorka onkituta dabil, KitKat bat nahi dut, KitKata dabil pixkat petrolioa bezala. Munduko gertakarien ondorioz inflazioan. Oean dago gorka, hai, zerria. Dantza 25, Julen oso ondo egin dezu. Julen, zerbait utzi dizute? Bai, ze Julen utzi ez atzo etorri zen, arratsaldean, eta gorka zure patata tortilla eta zure urdaia azpikoa, eta mentxe oraindik geratzen ziren, eta dastatu zituen. Haze titular ona, ez nuen espero eskerrik asko pentsatzen dut, hau, Instagramera igo dugun, gorkaren kortea gati dela. Hau bai dela oparia, zorionak Iñaki Binaspreri, bai, arrazoi duzu, bai, goiurirekin ados dago gorka, nola ez ba? Leku bat non edo nor, izan daiteken orden, ez da oso urrun gelditzen. Nere maite duta honako kontakizun honi, nolabait atzo lagun batek ekarri zidan gogora, aktore ezagun batek, Espainiara aktore ezagun batek behin kontatu zidan historio hau, kointziditu genuen Bilbon bizikidetza eta zine jardunaldi batzutan, nik kazetari eta bera film labur bat orkesten ari zen, eta hasi ginen izketan eta kontatu zidan Galeano ezagutu zuela, eta beste bat kontu, eta oso tipo interesgarria zen. Baina kontatu nionean ni Tolosarra nintzela, ark kontatu zidan, ez ditut pista gehiegi emango, egia esan ez daukat arazorik inork ikerketa lanak egin eta kotillatzen hasi nahiko balu, baina nik behintzat ez dut lan hori egiteko gogorik izan. Baina Lasa eta Zabala pelikularen rodajean zegoela. Aktore honek jaso zuen bere jarraitzaile baten mezu bat Instagrametik. Santzion deituko diogu Carmen, emakume honi. Carmen da jarraitzaia. Bai, santzion Carlos Olaia zen aktorea. Carlos Olaia gainera gure herriarekin oso lotutako aktore espainiarra, haren amak okerezpanaiz egin egunkarian maiz idatzi izan zuen, eta oso ezkerrean kokatutako familia, eta kontatu zidan, emakume honek idatzi ziola esanez, aizu Carlos favoreat eskatu behar dizut. Nik banuen amorante bat Tolosan. Kontua da, elkar ezagutu genuen, ez dut oroitzen zehazki nola, emakume hau urrun bizi zen, Carmen Tolosatik 5 pasei ordu kotxe zegoen leku batean bizi zen, eta eskatu zion, bida, gertatu zen horrela. Nik Mikel deituko diogu, gizon Tolosarroni, mutil Tolosarroni, Mikel ezagutu nuen, elkar maite mindu ginen, baina nik artean senarra nuen, eta Mikelek emaztea, eta izkutuan eraman genuen gure amodioa, eta tarteka lan bidaiaren bat aitzaki edo, lortzen genuen elkar ikustea, erdibideko tokiren batean, han eta hemen, eta asko hitz egiten genuen, eta biok maiz planteatu genuen, baina ezkenuen ausardiarik topatu gure bizitzaketen eta elkarrekin amodio historia bat garatzeko. Eta behin Carmenek erabaki zuen, baietz Mikelekin egon nahi zuela. Eta Mikeli kontatu zion, eta Mikelek esan zion, Carmen, asko sentitzen dut, enizuen kezkatu nahi, baina minbizia terminal bat daukat, eta uste dut gure bizitza proiektu hau garatzea ez dela posible izango. Mikel, hil egin zen, minbizia hori terminala zen, eta Carmen etzen bere hiletan egon, etzuen topatu lekurik, espaziorik, zilegitasunik
inork ezagutzen ez zuen inguru batean, haren amorantearen hiletan egoteko. Así que Carlos Olaiari eskatu zion, ea mesedez joango zen, Tolosako Hierrira, haze paradoxa lasa eta zabala pelikula grabatzen ari zarenean Tolosako Hierrira joan behar izatea, han sekuentziarik estenarik ez zuen Carlosek, beste nonbait ari zen grabatzen. Eta bertara joatea eta irakurzi ezaion Mikelen Iobiari, Miguel Hernández-en elegia a Ramón Sige. Ezagutzen duzuen, temprano levantó la muerte el vuelo, compañero del alma, compañero. Nik orain buruz ez dakit, baino quisiera escarbar con mis manos agritadas la tierra que te habita, eta oso poesia gogorra eta ederra da, Miguel Hernándezek idatzitakoa, eta Carlos Olaiak tren hartu zuen Donostian, iritsi zen Tolosako tren geltokira, taxi bat hartu zuen, santzion mesedez lora denda batera ramaiazu, kontatu zion taxistari historioa, kontatu zion lora dendakoari historioa, ez batak eta ez besteak ez zioten kobratu nahi izan, taxistak esan zion egon lasai egin beharrekoa nik hemen itxoengo zaitut kanpoan eta eramango zaitut trenera bueltan. Joan zen, irakurri zion Mikeli, elegia Ramón Sige, grabatu zuen bideoan nola egiten zuen, bidali zion Carmeni, eta Carmenek bere zor hori edo kendu zuen haren amorante zenarekin. Entzuleok, maitatu fuerte, baina batez ere maitatu aske, eta maitatu beldurri gabe, bizitza ez delako betiko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Berandutu zaigu gureak egin du zorduan. Busa galdu dugu dirurik ez dugu ezagezurra. Ta zerua dago iluna baino hund ikusten da. Hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan. Aukeratu banu xuria izango zen ezaldie. Etorri nirekin ezaite xoratuen emaitie. Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da. Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan. Ta hemen goaz, ta hemen gurekin eutsi gaituen lurre. Ta ohartu gara hau zela zain geunden bizitzaren gailurra. Zederra den bizirik egotea den derregoa. Da zurekin egiten badut nire bidea. Zaldiak ditugula jakinez, saldu genizun pollo. Entzuleok, iazko abenduan Eusko Jaurlaritzak dekretua aitzindari bat onartu zuen, zeinetan prozedura bat arautzen den guraso bakarreko familia eta guraso bakarreko egoeran dauden familiak direla aitortzeko eta egiaztatzeko. Guztionen inguruan hitz egiteko gurekin dugu gaur Maite Tolosamen bigarren kafean. Maite, egunon berriro? Egunon bai. Ondo altzara? Ondo. Bai. Bueno, dekretu hau iazko abenduan agertu zen eta gaur gai honen inguruan aritu nahi dugu, nolabait argitu, ze dekretuaren izenburuetan pixkat galdu egiten gara ere. Bai. Normala bezala. Ez, azkenen, dekretu honek
izan da nolabait, azken urtetan, beti esaten dugun bezala ez, gizartea beti aurragotik dijoa eta pixkate zuzenbidea ikuste egiten zaio hortara egokitzea, eta orduan, behar batzui erantzuna emateko etorri da, eta dekretu honen helburu nagusia da guraso bakarreko familiak edo guraso bakarreko egoeran dauden familiai nortasun propioa ematea, familia hauek jakitea ze baldintza bete behar dian kondizio hori aitortzeko, eta batez ere, hori aitortzeko baita ere ze pauso jarritu behar dian, ze prozesu dagoen, eta horren bukaeran ze lortuko duten. Dala ziurtari digital bat familia nortasun hoi aitortuko dietena, eta horrekin funtzionatu al izango dutena. Dekretu hau 2026 urtarrian batetik dago indarrean, eta errealitate garbi bati egiten dio, erantzun bat edo ematen diola esango genuke, zeren Euskal Autonomia Erkidegoan familia bakarreko gurasoen 80% emakumeak dira, eta emakumeak dira, kontziliaziorako zailtasun handienetako bat duten kolektiboa. Eta orduan, behar guzti hauei erantzuna ematera edo saiatzera behintzate dator dekretu hau. Ode horre dena da horlegi. Dekretuak zehazki zein guraso bakarreko familia mota edo aitortzen ditu? Bi multzo edo daude, alde batetik daude guraso bakarreko familiatzat hartzen dienak, eta honen barruan, orokorrean behintzat, gero, dekretuan gehiago garatzen da, baina orokorrean guraso bakarreko familiatzat hartzen dira seme-alabak bakarrik eduki dituzten gurasoak, eta erregistro zibilan hala inskribatuta daudenak. Baita ere izango lirake bi gurasok komunean seme-alabak eduki, baina bi gurasoetako bat hilda baldin badago. Eta beste supuestu bat adibidez izango litzateke, guraso batek bere seme-alaben gaineko guraso ahala esklusiboki berak baldin badu, erderaz esaten den patria potestad hori, guraso batek bakarrik baldin badu, baita ere aitortzari egingo litzaioke. Hor, gutxi gora bera lehenengo multzo horretan horiek sartzen dira, eta gero bigarrenean dago guraso bakarreko edo guraso bakartasun egoeran dauden familiak. Hau da, hemen barruan zein egongo lirateke, adibidez, bi guraso eduki, registro zibilan bi guraso azaldu, baino batek baldin badu kustodia bere gain. Esklusiboa edo? Esklusiboa, hori da. Gero, seme-alabak bere ardurapean dituen amak genero indarkeria jasan badu ume horren beste gurasoaren gandik, azken 5 urteetan, eta hor kontutan uki behar dira baita ere, egoera ekonomikoa, maksimo batzuk daudelako. Gero, gurasoetako bat gizakin salerosketan biktima izan baldin bada baita ere multzo horretan sartuko litzateke. Gero, elkarrekin bizi diren gurasoak, baina gurasoetako batek baldin badauka mendekotasun handiren bat, eta beste bat izango litzateke seme-alabak bere ardurapean dituen gurasoak beste gurasoaren gandik abandona sufritu izan baldin badu. Beraz, bi multzo handi daude, nolait esango genuke lehenengo multzoan iaia guraso bakarra dagoela. Hori da, figura hori da. Bigarrengoan bi gurasoak akaso bizirik daude, baina ardura bakarraren gain dago, arrazoi ezberdinengatik. Aipatzen zen lehenengo multzo horretan, guraso ahala edo titulartasuna, esklusiboki ez lehin bazaio bati, hori juridikoki nolabait aurretik gertatutako zerbait bada. Nolabait gertatu da lehenago, bigarren egoera bat litzateke hau, ezta? Hoi da, normalean ez da, gehiago hitz egiten da ez, kustodia batei edo besteari eman, baina guraso ahala izango litzake, askotan igual ez dakigula oso ondo zer dan, guraso ahala da, seme-alaben gain erabakitzeko eskubidea aukitzea, nolabait esateko. Eta zuk ondo esan bezala, hoi da aurretik beste prozedimendu bat egondalako, zerbait, larria edo, egoera nahiko delikaturen baten ondorioa izaten da normalean guraso ahala bakarrik bati esleitzea. Ze normalean kustodia naizta batek eduki guraso ahala konpartitua da. Orduan horregongo litzateke nola baitaldea. For some are not poor. Beraz, dekretua nolait esateko azken abendukoa da, baina nola eta noiztik eskatu daiteke ziurtagiri hau? Dekretua da 2025ko abenduan bian onartutakoa,
baino 2026 urtarrian batetik dago indarrean, eta data hortatik aurrera ja eskatu daiteke ziurtari digital hau, familia bakarreko guraso aitortza hori egiten duna, eta bi modu daude, bat da online eskatzea, euskadi.eus webgunean, eta bestea presentzialki zuzenean izeneko arreta bulegotan. Eta horrez gain, jendeak zalantza bat edukiko balu, kanal edo, korreo berezi bat ere sortu dute, egon daitezken zalantzak argitzeko, eta da gurasobakarra@euskadi.eus. Nolabait visualizatu dezakegu, honen garrantzia edo honek duen eragina, baina ze onura lortu alko lituzke guraso bakarreko familia batek? Zertan, non dago muina nolabait esateko? Bai, dekretu honek egia da, egiten duna da nolabait ze baldintza bete behar dian, da ze pauso jarraitu behar dian kondizio hori lortzeko, baina onurak edo diru laguntzak esaterako ez dia bertan jasotzen zeintzuk izango dian. Egia da, onura beti ez dela ekonomikoarekin lotuta dago noski, baina baita ere honek egiten duna da bateratu nolabait irizpideak zeintzuk dian aitortza hori egin alizateko, guraso bakarreko izaera hori eman alizateko, igual dekretu hau indarrean sartu baino lehen, organismo desberdinak ateratzen zituzten laguntzak o bestelako azken finean laguntzak, baina igual baldintzak batzutan da bestetan igual desberdinak zian, ez zeuden oso argi ze eskakizun zeuden, batzutan dokumentazio gehiago eskatzen zen, bestetan gutxiago, igual batzutan batzuk sartzen zian, baina bestetan ez. Ordun nolabait egin duna izan da bateratu zein izango dan hori aitortzeko baldintzak zeintzuk izango dian, bai aurreratu dutela laguntzak, diru laguntzei dagokionez edo egingo dutena izan da alde batetik familia ugariekin parekatu, familia numerosa edo deitzen dana, zeberaik, adibidez, kolektibo horrek badauzka, edo talde horrek badauzka diru laguntza espezifiko batzuk, pixkat beraiekin bateratuko dute, eta baita ere kontziliaziorako laguntzak emango dituzte, lehen aipatutako arrazoi horrengatik ez, gehiengoa emakumeak dira, dala talde bat kontziliaziorako arazo gehien dauzkanetako bat, eta orduan pixkat laguntzak hortik jungo direla aurreratu dute, baina espero hortaz gain ere gehiago ere emango dituztela. Good morning. Beraz maite esan daiteke nolabait badagoela, neurri honen baitan halako esparru praktiko bat, akaso baieztatzen edo konfirmatzen joan behar duena, pixkat, berritasun horretan zalantza batzuk egon daitezkeela, baina behintzat badaudela, aipatzen zen honez, familia ugariekin parekotasun hori, diru laguntza zuzenak nolabait seme-alabeko, ulertuta familia guraso bakar batean zaurgarritasun edo ekonomikoki ardura edo pixu zama handiagoa izango dela, kontziliaziorako laguntza horiek ere nola gauzatzen diren garbi dagoeneko? Oraindik ez. Egia da, beti esaten dutez, da hitzekin oso politia gelditzen da, baina gure ikusi behar da hori praktikara nola eramaten dan, eta zehazki nola egiten duten. Ez dakigu oraindik oso argi laguntza horiek nola emango dian, edo aurreskolen bitartez, edo zerbitzu hori diru laguntzaz gaituta, edo zaintzarako pertsonan bat aitortuta, momentuz ez dago oso garbi. Ados, joango gara etorkizunan ere nolabait gauzabek nola gauzatzen diren nolabait esateko ikusten, baina tira ziurtagiria ulortzeko, familia guraso bakar ziurtagiria ulortzeko, ze baldintza bete behar dira edo nola gauzatu behar da eskaera? Bai, lehen aipatutako supostuetan egoteaz gain, eskaera hau egiterako garaian, eskatzaileak gurasoak asontan, adibidez, legezko bizilekoa eduki beharko du, bai eskatzen duen momentuan, eta baita aitorpenak irauten duen momentuan ere,
eta baita ere eskaera egin baino gutxienez 12 hilabete lehenagotik esango dugu Euskal Autonomia Erkidegoan erroldatuta egon barko du. Eta gero, hori eskatzailean edo gurasoan aldetik, eta gero seme-alaben kasuan 21 urte baino gutxiago eduki beharko dituzte eskatzen, momentu hortan, edo 26 urtera arte ikasketetan baldin badabiltz. Eta 133 edo gehiagoko desgaitasunen baldin badute, adina mugagabea da. Gero, gurasoekin bizitzea eta beraiekin erroldatuta egotea, mendekotasun ekonomikoa izatea gurasoekiko, eta baita ere guraso hori, momentu hortan, guraso bakarra den hori berriz ezkontzen, momenture batean ezkontzen baldin bada, edo izatezko bikote gisa inskribatzen baldin bada, kondizio hori galdu egingo luke. Beraz, nolabait baldintzak, bizilikuari dagokienez nahiko argiak dira, errolda, biziliku finkoa, 12 hilabeteko aintzinatasuna nolabait esateko Euskal Autonomia Erkidegoan, baina seme-alabek bete beharrekoa da 21 urtetik behekoak izatea, 26 urte bitartekoak izatea ikasketa arautuak gauzatzen ari balin badira, edota ezintasuna aitortua baldin badago, seme-alaba horretan, 23ko edo gehiagoko ezintasuna aitortuta baldin badago, hori mugagabea izango litzateke. Hori da. Eta, gurasoekin bizitzea eta erroldatuta egotea hori da beste baldintza, eta gurasoekiko mendekotasun ekonomiko izatea, alegia 19 urte, baina bere kabuz etxe batean bere bikotearekin eta bere soldaterekin bizi den gazte batek, eluke suposatuko gurasoen menpekotasun ekonomikoa duenik, eta beraz eluke balio. Ez leke balioko. Zenbateko epea du administrazioak nolabait ebazpen emateko? Administrazioak 6 hilabeteko epea du aurkezten duzun momentutik ebazpen zehatz bat emateko, baina hemen interesgarria dena da, ez baldin badu 6 hilabete horietan ebazpen zehatz bat ematen, administrazioaren isiltasun hori positibotzat hartuko dela. Hau da, onartutzat emango zaiela. Normalean edo gehienetan administrazioaren ezetz hori negatiboa izaten da. Isiltasuna negatiboa izaten da, ez? Hori da. Eta kasu honetan positiboa da, orduan, 6 hilabetek pasata ez baldin badu ezer esaten, onartutzat hartuko da. Ezezkoa balitz, errekursorako espazio bat badago? Bai, notifikatzen dizutenetik ezezko hori, biharamunetik hasita hilabeteko epea dago, gora jotzeko errekurtsoa jarri daiteke. Ari gara nolabait Euskal Autonomia Erkidegoaz oraintxe, Euskal Herria zabalagoa da noski, eta estatu mailan bizi diren hainbat Euskal Herritarrek ere entzuten dute bigarren kafea. Hemendik kanpo badago halako biderik lehenik eta behin Nafarroan, nolabait gertuen geratzen zaigun horretan, baina estatu mailan orokorrean esaten dudan bezala, egon daitezkelako entzuleak beste espazio batutan bizi direnek. Estatuan ez dago arau uniforme bat esango dugu arautzen duna guraso bakartasuneko familiak arautzen dituna, eta honek askotan sortzen du, autonomia erkidego batetik bestera eskakizunak desberdinak izan daitezkela, eta edo igual batzutan ez dagoela ez da araututa. Eta orduan ez egote araututa leku guztietan berdin ez egote horrek sortzen ditu desberdintasunak autonomia erkidego batean eta bestean, eta horrek askotan arazoak ere sortzen ditu, ze batzuetan igual dokumentazio bat aurkeztu behar da, beste batzuetan ez, batzuetan baldintza gehiago bete behar dira, eta orduan egia esan egoera nahiko komplikatua da. Ados. 3 hilabete igaro dira, Euskal Autonomia Erkidegoan hori martxan indarrean sartu zenetik, badakigu zenbat familiak egin duten eskaera, neurriak arrakaste izan duen, edo? Dekretua martxan jarri zenean, gutxi gora bera estimatzen zen, 21.000 familiak eskatu zezaketela aitortza hau esango dugu, eta daukagun edo dagon publikatuan datua da, lehen egunean lehen 24 ordutan 225 eskaera aurkeztu ziala, orduan, ikusten da jendea bai zegola zai, edo, beharrean ere bai, noski, eta espero geroztik jende gehiago ere animatu izana. Jendea zai egoturrek suposatzen du nolabait jakituria edo ezagutza bazegoela, ez nolabait hau martxan jarriko zela, eta jendea zai zegoela, baina nolabait ezagututa benetan errealitatea, ez? Bai, hori da, eta ustete komunikadietan baita ere, egin zitzaion, oi hartzuna edukizun, eta orduan kasu honetan behintzat eragina
eukidula ikusia. Zergatik esango zenuke Maite garrantzitsua dela araudi berri hau? Zergatik dan garrantzitsua, azkenen lehen esan bezala, lehen etzegolako oso garbi zeintzuk sartzen zian talde honen, kolektibo honen barruan edo, eta azkenen honekin lortu dalako guztiek eta denok jakitea horren barruan egon edo ez, zeinei emango zaion aitortza hori, ze dokumentazio behar duten, ze lortuko duten, eta hemendik aurrera aitortza hori edukita nola funtzionatu halko duten, ez? Eta azkenen, araututa ez baldin badago, pixkat interpretazioa libra izan daiteke batzun eta besteen artean, kasu honetan guraso bakarko familiekiko, eta orain behintzat denok dakigu ze bete behar dan, prozesua jarraituz gero ze lortzen dan, eta horrei gero ze erabilera eman dakioken. Horre, ez dakit, zuek abokatuaken horrelako konsultarik, horrelako, ez dakit, beharrik izan dute duzuen dagoeneko? Kontsulta batzuk jaso ditegu, eta zalantzak argituta gero bideratu ditegu nola eskatu behar dituzten laguntza hauek, eta gero baita ere egin deguna da, aurretik geneuzkan bezeroak eta uste genunak suposto hauetan egon daitezkeenak informatu diegu eta animatu ditugu alde batetik beti izaten dugu bezala informatzera eta bestetik baldintza betetzen baldin badituzte eskatzera noski. Egia esan, nahiko ez dakit, neurri praktikoa dirudi, zuek bezalako profesional batzuk horrelako eskakizun bat kudeatuta, baldintzak betezkero, horrek ekonomikoki ere inpaktu zuzena dauka, lehen aipatu dugu, ez? Seme alabako 200 euroko... Momentu ondan seme alabakoitzeko 200 euroko laguntza daude, eta aitortza egiten zaienak 100 euro gehiago izango lituzkete, orduan, aldea esan nahi, laguntza majoa da, eta seguro asko eskertuko dutela familiek. Entzuleok, abenduan esan da bezala Eusko Jaurlaritzak dekretua aitzindaria onartu zuen, bertan guraso bakarreko familia eta guraso bakarreko egoran daudenak familia direla aitortzeko eta egiaztatzeko prozedura bat jarri zen martxan, eta orduzkeroztik entzun duzuen bezala izan dira eskakizun eta esleipen batzuk, eta gaur Maite Tolosa abokatuakeko gure lagunekin, aztertu dugu neurri guztia, zalantzak eta bestelakoak, eta entzuleari esango digu, arazorik edo zalantzarik balute ere, zuekin zuzenan harremanetan jartzeko aukera ere badutela. Noski. Maite Tolosa, mila esker, gaur ere gure horbiltzeagatik, eta jaiegunik edo balin baduzue datozen aste pare hauetan, gozatu. Berdin. Hemen de
Aizue. Zer. Oraindik ez dela agertu txokolatea? Opa, eta agertu galdo ba. Ez dakit agertuko den atzo beste entzule batek idatzi zidan, esateko aizu, entzun dut mendaroko txokolaten inguruan eta esaten aritu zaretena, entzun dut kitkatekoa. Txenego, juri ustet, sekzionek behar lukela sintonia bat. Eta badakitze, ezein jarriko dezu. KitKat, bigarren kafea. Ez ez uste egokia dela? Ala, ez nuen hori espero. Ni uste saio hemen txamaitu dezakegula, Ixilik egon nahi, ez eman diozue tiponik, gaur. Zea, torre, pixketola... Gau, txokolatik ez hartu. Hori da arazoa. Bueno, kontua da, entzule batek idatzi zidala esateko, ziurrenik, kamioi hori, itxasoan dagoela. Bere teoria hori dela, eta ez dela inoiz berreskuratuko. KitKat hori, naiz eta KitKatek esaten duen, barrakodaren bitartez, merkatuan jartzen balin badira, trazabilidadea. Ez direla inoiz agertuko, baina niri horrek pena ematen dit, eta orduan pentsatu dut, ez. Nik oraindik esperantza badaukat, eta agertuko den, edo zen agertuko, eta orduan esan dut, bueno, ikerketa bat egingo dut. Zago erresa, nik zaukat harremanik ez Italiako eta ez da Poloniako poliziekin ere. Ez da nahi ere. Ez da nahi ere. Duan esan dut, bale. Zere hori alde batera utzi beharko dut. Nondik joko dut? Bueno, ikerketa guztietan, testu ingurua oso garrantzitsua da, eta baita pixka bat, kokapen historikoa. Perdo esan nun. Aztertzera noa, ea egon ote diren azken urteetan horrelako lapurreta gehiago. Atzo aipatu genuen, txokolatez de mendarora sartu zirela duela 10 urte lapurtzera, baina pentsatu dut, bueno, egongo ote dira gehiago, entzun hau ze interesgarria da. Bad Hersfeld izeneko hirian, lapur batzuk kamioi bat lapurtu zuten, hau da, oraintxe gertatu den bezalagoa. Zertzegoen kamioi hortan? 5 tona Nutella. 5 tona Nutella. Esaten dute gutxi gora bera 16.000 euro hango balioa kamioi hortan zegoena 16.000 euro. Gutxi iruditzen zait, 5 tona Nutella izateko. Ni gero Nutella erostera joaten naiz pote txikietan eta garestia da. Baina, bueno, tira, kontua da, Nutella lapurtu zuten hiri horretan, egun batzuk lehenago beste kamioi bat lapurtu zutela. Ez asmatu kamioi horretan zertzegoan. Txokolatea. Saltxitxak. Ara. Eta orduan, claro, polizia zure eta lur. Esango didazu, ze dieta mota den, saltxitxak eta Nutella. Psikopata. Psikopata badago menatzean. Bueno, hau gertatu zen 2013an Alemanian. Alemanian badago lapurren bat, saltxitxak eta Nutella gustoko dituena. Bera izan da KitKata lapurtu dena? Bueno, agian bai, agian ez. Beste bat. Staffordshireen. Erresuma batuan. 2018an. Lapurtalde batek 200.000 Kinder Surprise arrautz lapurtu zituen. 200.000. Gutxi gora bera, 1.500.000 euro baino gehiagoko balioa. 200.000 arrautz. Esaten dute, hauek olako txokolateak saltzeko oso errexeak direla, ez? Edo zein kioskotxo, postutan, kalean jartzen zara, eta arrautz hauek, disimuluan erraz saldu ditzakezu. Merkatu beltzera sarbide errexa dute. Errexa dute Kinder Surprise arrautzek. Ze gertatzen da? Hau ere, izan zela, lapurreta hau ere, gertatu zela, aste santuen inguruan. Beraz hemen kontua da, KitKata aste santuen bueltan izan da, txokolatez de mendaro atzo ikusi genuen aste santuen bueltan izan zela, eraz, aste santuak zerikusia dauka lapurreta honekin. Ados. Aipatu zen duten atzo ez, aste santua badela... Txokolatea... Ohitura dela aste santuan. Ekoizpen handiko garaia dela, eta baita distribuzioa borborrean da bilela ez, aurrera eta atzera, eta... Venga, beste lapurreta bat kontatuko dizuet. Cadbury,
bada enpresa bat baitere txokolate oso ona egiten duena, hau ere britainiarra, enpresa hau, ba hemen ere lapurreta bat, baina lapurreta hau gehiago gustatu zait. Ze bi langile topatu zituzten, eta harrapatu zituzten, ari zirela pixkanaka, egunero, txokolate tabletak lapurtzen zituzten. Ara. Egunero. Zenbateraino? Ja, almazen oso bat, betetzeraino. Baina, hau, disimuluan, hau, ez zuten kamioia Pixkanaka. laburtzen, hau, pixkanaka, eta hau ere, izan omen zen, aste santuaren Ohitura izango da orduan. aurretik. Beraz, klaro, horixe, ohitura da, izaten da merkatuan balio gehiago duelako txokolateak garaio horretan, izango da, takit, zergatik, arrazoi bat edo beste, baina, horixe, kontuz ibili egun hauetan, ondo gorde zuen ze data hauen bueltan beti egoten da lapurretaren bat, beti txokolatea desagertu egiten da data hauetan. Beraz, kontu zibili dendaren bat balin baduzue, txokolatea ondo izkutatu, supermerkatu bateko langilea balin bazara, adi txokolatearekin, zerbait esan martzen nuen? Txokolate gile bat. Ezagutzen dugu, baino gehiago. Bai, beraz, akaso egitakoren batekin elkarrizketatxo bat. Bixatu beharko diogu, Nik uste Rafari. Gure ikerketan oraintxe garrantzitsua dela jakitea azken orduan lapurretarik izan den txokolaterekin lotuta. Itxaso Leon Kareaga Bilboko estudiotatik zuzenean, mesedez, Itxaso, konfirma iguzu, ez dela lapurretarik egon, mesedez? Lapurretarik txokolatearekin lotuta. Bai, ez da egon, ez da? Ez nik dakidala. Hori da, ondo. Bai, behintzate azken orduetan seguru gaude txokolate zaleok, baina. Lotu nauzue, barkatu. Itxaso Leon, egunon, azken orduko agurera ekartzeko prest, nahi duzunean, Egunon, hori da, bai, azken orduko batzuk aipatzera goaz, Sustrai Erakuntza Fundazioak alegazioak aurkeztu ditu Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenaren zatia eraikitzeko proiektuaren aurka. Abiadura handiko trena oro har ingurumen gizarte eta ekonomia arloko iruzur erraldoia dela sinetsita. Lurraldearen eta bertan bizi direnen aurkako eraso sakona dela diote ohar batean, eta azpimarratu dute Sustraitik alegazioen oinarria dela abiadura handiko trenaren justifikazioa, beharra eta bideragarritasuna zalantzan jartzea eta ura geldiarazteko eskatzea. Horrekin gainera, egungo trenbide azpiegitura eta zerbitzuak hobetzea legitimatu nahi dute pertsonen eta herrien eguneroko mugikortasun premiei erantzuteko irtenbide arrazional eta justu bakarra delako euren esanetan. Hala, alegazioen oinarria da, uste osoa dutela obrak larriki hausten duela ingurumen ebaluazioari buruzko legeria. Ez delako behar bezala aztertzen egungo trenbidearen hobekuntza, ez da zero alternatiba ere. Eta egungo izapidetzeak proiektuaren zati txikiagoen zatiketa artifizial eta interesatua egiten duela. Era berean, uste dute megaka obra horrek behar bezala aztertzen ez diren metatze eta sinergia inpaktuak eragiten dituela, naturagune babestuei eta intereseko beste ekosistema batzuei kalte handiak eragiten dizkiela, abiadura handiko trenak lurralde antolamenduko planaren irizpideen aurka egiten duela, eta nabarmena dela trenbidearen abiadura handiaren errentagarritasun ekonomiko eta sozialik eza. AHT Iruña Altsasu kolektiboak duela gutxi jakinarazi zuen 6.850 alegazio baino gehiago aurkeztu direla Espainiako Garraio eta Mugikortasun Jasangarriaren Ministerioan, tarte horri buruzko informazio azterlanari erantzunez, eta hoiei partikularren eta beste eragile batzuen beste 100 gehitu beharko litzaizkiekela. Besteak beste, sakanako 14 udaletakoak. Beste kontu bat, gaur goizean aipatu dizuegu, Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak heriotza mehatxuak jaso zituela 2025ko abenduan, hain zuzen, hala baieztatu du Alderdi Subiranistak astearte honetan Bozen totaldeko egunkarietan zabaldutako informazioan, ostera jakin dugu ere Bingen Zupiria Lakuako Gobernuko Segurtasun Sailburuak EH Bilduk salatutako heriotza mehatxu horiek gaitzetsi dituela eta egileak delitu horrengatik ordaintzea espero du. Persona baten aurkako heriotz mehatxuak egitea delitu bat da, mehatxu delitu bat da, eta zigorra dauka, eta espero dut zigor hori argitzea. Eta aukera hau erabili nahi dut, guztiz eta indarrek handienarekin salatzeko Arnaldo Otegiren aurka egin den heriotz mehatxu hau. Delitu bat izateaz gainera gure elkarbizitza guzitan ipintzen duen jokabide bat da, eta beste kasu batzuetan egin dugun bezala, Jaurlaritzaren izenean, nire salaketarik gogorrena adierazi nahi dut.
Urtarriletik, Bingen Zupiriak zehaztu duenez, gaia justiziaren esku dago eta espero du justiziak ertzaintzaren laguntzarekin gai hori behin betiko argitu ahal izatea. Hauekin geratuko gara oraingoz, badugu gehiagorik ere kontatzeko, baina beranduago izango da hori, astearte honetako 12etatik aurrera informazioaren ariaren 2. edizioan. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu, eta esan da bezala eguerdiko 12etan informazio gehiago izango duzue, hementxe Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta aurrera egiteko segituan gonbidatu berri izango dugu gurekin hementxe bigarren kafean, entzuleok, hain zuzen ere, aitortu dizuegun bezala, egin behar dugulako, dokumental baten inguruko tartea, bere sortzaileekin gainera. Malko guztiak gabitzen dira gure hirietan. Bizitzak eman didan gauzarik onena aita izatea izan da. Eta bizitzak eman didan kolperik txarrena nire seme bat agurtu behar izatea izan da. Aitatxo dokumentalean testigantza eman duten 4 aitetako baten hitzak dira. Seme-alabaren bat galdu duten aiten sufrimendua eta dolu eskubidea plazaratzen dituen ekoizpena da, eta aurreko urtearen ondarrean estreinatu ondoren herriz-herri bidea egiten ari da. Anakotz Lasarte zangituren ideia batetik abiatuta onduten lana da, eta Anakotz bera gonbidatu dugu bigarren kafera, ekoizpenaren eta gaiaren inguruan hitz egitera. Anakotz, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Bai, egun ondan hori. Zer moduz gara, Anakotz? Oso ondo, ja lana bukatuta eta ja ondo. Ederki. Anakotz, laster hasiko gara bai dokumentalen eta bai gaiaren inguruan hitz egiten, baina akaso entzulea bera ere testu inguruan jartze aldera, dokumentalaren trailerra ikusiko dugu lehenik eta behin, ondo iruditzen bazaizu. Ni pentsatzen aban, bizitza eskubide bat zala. Baina orain, nik bizi izen dudana bizita gero, esan dezaket nitzako dela privilegio bat. Jende gehiena, hurbiltzen zitzaidanean, esaten zidaten, orain amaia zaindu. Gelditzen zaizu sensazioa, ez zaudela hain binduta zure emaztea bezala. Baretzako bizitzako politena aita izatea izan da. Nire semeak eman diatena ez errez dit eman, baino txarrena dudari gabe izan da nire seme bat agurtu behar izatea. Badakizu fizikoki zu aziztegula, baina, goza espiritualki edo, nunu badau begire ikusteko gauaz dugula. Zer da dolu bukatzea, ez gehiago zure hildako maitatuen gatikan ez pentsatzea, edo ez sentitzea, hori ez da inoiz gertatuko. Baina sufrimendua ez da zergatikan hor egon behar. Eta ikasten da onartzen, bizitzak jarri duzun egoera. Eta ikasi genuen onartzen, hortik aurrera bizitza izango zala, berai gabe. Entzun eta ikusi dugu, Aitatxo dokumentalaren trailerra. Anakotz esan dugu, sarreran, jada, hilabete batzutako bidea egiten ari dela, nolako harrera ari da jasotzen lehendabiziko tarte honetan? Pozik gauz eukidogun harrerakin, hasierako harrerakin,
Ja eman ditugu 12-13 bat emanaldi, herri desberdinetan, eta egia esan da oso pozik gauz, jendea etorri delako, eta, bueno, lortu dagulako, nola esan, lotura emozional moduan, publikoak empatizatu egiten du gaiarekin, eta lortu dugu jendearen parte hartzea, eta bueno, pozik, oso pozik, egia esan da oso pozik. Anakotz, zer esaten dizue proiekzioetara joaten den jendeak, zer nolako iritzi edo testigantza jaso dituzue ikusleen aldetik? Esaten digute aitaren begirada hori, aitaren dolu eskubide plazaratze hori, beharrezkoa zala, aitatxo askok empatizatu dute dokumentalakin, familia askok, baina gehien bat, aita askok, ez? Beharrezkoa zala, eta bueno, laguntzen ari dira, jende asko laguntzen ari da emanaldiak lortzeko, herri, eta bueno, lortu dugu, gaiari buruz hitz egitea, eta plazaratzea pixkat, ez? Doluak ez daukala generorik, eta horrelako herioz baten aurrean, aitaren dolu eskubideare onartu behar dela, ez? Somatu duzue edo jaso dituzuen iritzi eta testigantza horietan sentsazio izan duzue akaso bazegoela gai honen inguruan hitz egiteko beharra? Bai, bazegoen beharra, bueno, azkenean nik proiektu hau burutu nun nire bizi esperientziagatik, ez? Nik jasanuelako pixkat bakardade puntu bat nire semen eriotza gertatu zirenean, hori bakardade puntu hori, ez? Eta orduan nik laguntza eskatu nun, pixkat hau plazaratzeko, eta egia esan da jende askok esan digu beharrezkoa zala, beharrezkoa zala. Esan duzu Anakotz, zuk laguntza eskatu zenuela, zenbat buelta eman zizkiozun buruari eta zenbat aldiz galdetu zenion zure buruari, ea laguntza eskatu beharrote zenuen edo ondo ote zeuen laguntza eskatzea, zalantza asko izan zenituen? Bai, bueno, hasiera baten aurrera egin nun laguntza gabe, baina, bueno, gero pixkat konturatu nintzen, momentu bat egon zen, konturatu nintzala beharrezkoa nuela laguntza, espazio bat topatu niretzako, bai nire bikoteakin batera, baina niretzako espreski, nik barruan neuken min hori azaleratzeko, ez? Ero plazaratzeko, ero ateratzeko, ez? Eta, bueno, bai, gero egia izan da punto de flexio bat moduan, ez? Eskerrak horri, niretzako dolua desberdina izan zen, landu ahal izan nuen, eta nire bizitzarekin, aurrera egin nuen, ez? Pixkat bakeak egin bizitzakin, ez? Bakeak egin eta aurrera egin, bai. Askotan aipatzen da Anakotz, gizarteak jartzen dizkigula rol batzuk, ez? Eta ez dakit, aitaren kasuan zuk somatu zenuen, bazegoela, ez dakit, ezin auskorre izatearen rol hori? Bai, nik lehen zautzun moduen, nik nire bizitza esperientziagatik, jasanuenagatik, edo, bizi izeneguenagatik, gizarteak orokorki amarengan jartzen du arreta, gure kasuan ere horrela izan zen, eta aitari bai egiten diogu kasu, baina gelditzen da pixkat bigarren plano batean, ez? Eta gero nik bizi zanuena, nik pentsatu nun, aitatxo gehiago ongo zirela, ni bizitako esperientzia berdina bizi izan zutenak, ez? Eta gero horrela izan zen, jarri dugunean martxa proiektua, eta nik ikusi nuenean beharra erakusteko aitaren dolu hori, eskubide hori, eta jarri genuenean martxan, gero aitatxo pilo bat etorri dira eskerrak ematera,
eta esatera beharrezkoa zala, eta beraiek ere bizi izan dutela sentimentu berberak, ez? Eskutatzea eta euren mina esataratzea, ez? Eta ez bakarrik aitaren kasuan, nik esango nuke aitaren kasuan, edo ez gestantearen kasuan. Adibidez, bi emakume edo goratzenaz familia batekin batu nintzen, bi emakume zirela, zen irainun pizkat familia tradizionalaren rol hori apurtu, beti aita eta ama, baina aita eta ama ez dira zeta izan behar gizona eta emakumea, izan aldira bi ama edo, bueno, bi emakume, da kasu honetan bi emakumekin eta eskestanteak esaten zidan, ulertzen zidala. Ze berak ere berdina jasan zuela, edo, bueno, pizkat sentitu zuela, ez? Ba hori, ez? Ba, bigarren plano batek gelditzen zala, gestantearen aurrean, ez? Ari gara berreskuratzen eta gainera hausnarketa zinez interesgarrian, ez? Gestante eta ez gestantearen arteko, bueno, muetan anakotzari zinen, nola aitortu zizunez, ba, ulertzen zizula ez gestanteak ere, bueno, dolu horren eskubide edo min horretan, ez? Bai, hori da, bai. Eta azkenean, ba hori, doluan, ez dago generorik, azkenean dira sentimentuak, emozioak, mina, gertatu den mina, frustrazioa eta hori batera behar da, ez, edo plazaratu behar da, edo atera behar duzu barrutik, ez, gero azkenean ez ba oso ateratzen, ba gero kontsekuentzia dekozuz, ez, eta, bueno, ba, hori nahi dugu plazaratu pixkat, ez, hori, aitaren dolu eskubide hori, ez, amaren aurrean. Anakotz, aipatu duzu, zuk une batean laguntza eskatu zenuela, prozesu horren ostean, nolabait ere bizitzarekin bakeak edo egin zenituela aipatu duzu, behin horren ostean, badator dokumentalaren idei hau, nondik nora sortu zitzaizun gaia dokumental batera eramateko ideia hori, eta horrekin lotuta, nola izan da dokumentala osatzea, elkarrizketatuak bilatzea, elkarrizketatuak konbentzitu alizaten, nola izan da prozesu hori guztia? Bueno, hasiera baten, nik nahi nuen nazan erakustea pixkate, dolu eskubide hori aitarena, orduan, okurritu zitaidan dokumental bat egitea, ezagutzen nuelako beste dokumental batzuk, bueno, eta ni nahiko bisuala naz ganera, eta pentsatu nuen erariko erakusteko gai hau zala dokumental bat egitea eta herriari erakustea, ez? Eta, bueno, orduan laguntza eskatu nion mediku bateri, Iñaki Peña Zarauztarra, berak ja egin ditu dokumental batzuk, eta orduan beraren gana joan nintzen, eta esan nion, bueno, Iñaki, niri hau gertatu zitzaidan, ideia hau daukat, eta nik uste dut gauzatu behar dela. Orduan berak lagundu zidan, gidoitxo bat egin behar zala, familiak lortu, produktora batera joan, pizkat azaldu zidan nola egiten dan, ez? Prozesua nola da. Orduan, martxan jarri nintzen, familiak, nik aukeratu nitun, edo, hasiera baten nik aukeratu nitun, eta nahi nun kronologikoki erioz desberdinak jasan duten familiak, ez bakarrik gure kasua perinatala da, birak perinatalak dira, Gari eta Kai galdu genuen, perinatalak, baina bai beste kasu batzuetan gazte diren semeak, edo beste kronologikoki edade desberdineko eriotzak, ez? Eta denetan gertatzen zen berdina, ez? Pizkat aita gehitzen zen, bigarren plan horretan. Eta, familiak ezagutu, familiak aukeratu, gero dolu terapeuta bat ere sartu naban barruen, iruditzen jatelako pizkat dolu prozesu hori nola gainitzen dan erakustea garrantzitsua zala, profesional batekin, medikuak ere sartu genitun, eta gero tez kafe baten irudi bat ere egin genuen, ez? Lau aitatxo parte hartzen dugu, lau aitatxoak, tez kafe baten batu ginen, tez kafe bada, hori, eriotzari buruz hitz egiten batzen diren kafe batero bai baten jendea, eta hitz egiten du eriotzari buruz, orduan hori begin genuen. Eta, oso ondatera zan, kostatu zitzaidan asko, zenik hasiera baten,
gidoia eta elkarrizketak eta ja familiak eta lotutan ditun, oindala, ia 3 urte, baina, karo, Euskal Herrian dagoen boom audiovisual mundu honetan, dagoen boom hori, horregatik, nik ezin izan nuen hasiera baten, denak lanaz lepo zeuden, eta azkenean 2025 urtean, igez, aukera izan nuen Arteman produktora bitartez martxan jartzeko proiektua, eta igez egin genuen dokumentala, eta, Mikel eta Beñat Artemaneko 2 pertsona eraman dute zuzendaritza dokumentalean, eta hiruren arteko lantalde bat egin dugu, eta ni oso pozik, egia esan da oso pozik, ze oso ondo egitu da dokumentala, eta orain gabiltza distribuzioa egiten, ez? Anakotz, horrelakoetan, zure ideia batetik abiatutako egitasmo bat izan da, aipatu dituzun Beñat Abasolo eta Mikel Serratok izan dute dokumentalaren zuzendaritza, lantalde hori aipatu duzu, pozik geratu zarela, horrelakoetan garrantzitsua izango da, ez pentsatzen dut, hasieratik konektatzea, elkarrekin ondo konektatzea, eta zuk buruan daukazun ideia hori beraiek ere lehendabiziko une horretatik ondo interpretatzea. Nolako izan da elkarlan hori? Oso polite, ze eurek, bi gazte diez bizek, eta eurentzako nire guztu izan dela reto bat moduan, ez? Doluari buruzko dokumental bat egitea, eta seme-alaba baten heriotza jasan duten familiekin tratatzea, eurentzako nik uste dut izan dela master bat doluan, ez? Master bat esango genuke, ez? Eta nik beraiekin oso pozik, ni nituen... Badirudi, lotura galdu dugula, momentu batean behintzat, ea berreskura dezakegun lehen bailen, baina hortxe zintzilika geratu zaigu Anakotze lasarte zangitu, arekin ari ginen, aita dokumentalaren inguruan, eta nolabait, hainbat esparrutan, ez da, aurra galdu eta gestantea aipatzen genuen hor, ez da, erditzen duen ama hortatik aratago ere, badagoen dolu horretaz, aite izan jarri diote, baina aipatzen zuen, ez, badaudela ere bestelako figura batzuk, bi ama edo bi emakumek aur bat euki behar duten horretan ere, gestante eta ez gestantearen artean, uste dute, garrantzitsua dela, ez, eta eurek ere nolabait, eta berreskuratzen dugun bitartean gure artean ere eztabaidatzeko modukoare izan daiteke, inoiz parean kokatu nahi izan gabe, dolu hori, ulertzen dugulako, ez, badagoela haurdunaldian gorputza aspektu askotan zeharkatzen duen zerbait, fisiko, emozional, hormonal, ez da git, amaigabea den eragin bat dagoela hor, baina, badagoela, ez, beste ondoan dagoen, eta ume horren aita edo ama izango den beste ez gestanteo horretan ere minerako espazio zilegi bat, ez? Eta horren inguruan diardu dokumentalak eta saiatuko gara segituan Anakotzekin nolabait berreskuratzen, baina bien bitartean entzuleok aukera emango dizuegu ere, azken minutuetan bat egin duzuen ontzat ere nolabait trailerra berriz ere entzun eta ikusteko, eta kokatzeko aipatzen ari garen lan honetan. Ni pentsatzen aban bizitza eskubide bat zala. Baina orain nik bizi izen dudana bizita gero, esan dezaket nitzako dela privilegio bat. Gende gehiena, hurbiltzen zitzaidanean, esaten zidaten, orain amaia zaindu. Gelditzen zaizu sensazioa, ez zaudela hain minduta zure emaztea bezala. Baretzako bizitako politena aita izatea izan da. Nire semeak eman diatena ez errez diteman, baino txarrena dudarik gabe izan da nire seme bat agurtu behar izatea. Badakizu fizikoki zu azizteguela, baina, espiritualki edo, nunu badau begire ikusteko,
gauaz dugula. Zer da dolu bukatzea? Ez gehiago zure hildako maitatuen gatikan ez pentsatzea, edo ez sentitzea, hori ez da inoiz gertatuko. Baina sufrimendua ez da zergatikan hor egon behar. Eta ikasten da onartzen bizitzak jarri duzun egoera. Eta ikasi genuen onartzen, hortik aurrera bizitza izango zala, berai gabe. Anakotza, ari ginen hitz egiten, nolabait ere zuzendariekin izan duzun, Beñat eta Mikelekin izan duzun harreman horren inguruan? Bai, egia esan da nitzako polit ezen da elkarlan hori, ze beraiek, bi gazte dira eta olako dokumental bat egitea, olako gai komplikatu baten aurrean, kriston meritua izan da, biak, Nik egia esan da, nik nituen horre, nire gidoia eta nire ideiak eta beraiakin kontrastatuta, nik beraiek beti egiten ikasu. Askotan beraiek esaten zuten, hau sartu, hau ez sartu, eta azkenean elkarlan bat izan da, eta ni egia esan da oso pozik egon beraiekin, bisekin. Asko mandute. Anakotz, esan dezakegulen aipatu dugu, gizarteak rolak jartzen dizkigula, hauskortasunaz aritu gara, deseraikitzea ere asko hitz egiten da garai hauetan, ez dakit, aipatzen ari garen roloien inguruko deseraikitze lan hoietarako baliagarri izan daiteken erraminta bat egin duzuela iruditzen zaizu? Bai, ze lortze gainen ari gaela da, dokumentala ikusten denean, jende ateratzen da dokumentalatik gaiari buruz hitz egiten, ez? Generoari buruz hitz egiten, da ez direla konturatu aitaren min hori, eta, kolokan jarri behar dela askotan, pixkat gizartea jartzen dozkun rolak, eta ez direla horrela izan behar. Askotan direla gudekogun sinismen matxistak, ez? Aita dela gogorra eta ama dela biguna, eta zer da gogorra izatea, zer da biguna izatea, gogorra zer da izatea, eskutatzea eta gogor plantak egitea, eta biguna zer da, zure mina plazaratzea eta denen aurrean, hori da biguna izatea, behar bada hori da gogorra izatea, ez? Pizkat, kolokan jarri gizarteak orokorki deko guzen sinismenak, ez? Askotan izaten da, Anakotz zerbait ikustera edo zerbait egitera joaten garenean erantzunen bila joaten gara, eta kasu honetan akaso, galderaz beteta ere atera gaitezke dokumentala ikusi ostean. Eta horrek ez du zertan txarra izan? Ez, hori izan gure helburue. Kolokan jartzea sinismen horiek, eta jenteak pizkat zabaldu, denok, gizarte mailan zabaldu begiak, eta zer ari gara egiten, ez? Deno gara pertsonak, emakumeak, gizonak, ez dakit, pizkat kolokan jarri ideia horiek, eta hitz egin gaiari buruz, ez? Oso garatutua, eta hori bai lortu dugu, banaldietan jende ateratzen da, niri esaten ziaten hemen Miami edo bai. Lortu duzu jendea ateratzea dokumentalatik, etortzen dira afaltzera, eta gaiari buruz hitz egiten dute. Eta esaten duzu, hori izan helburua, ez? Jendeari pizkat galdera asko jartzea mai inguruan, eta pizkat hitz egitea gaiari buruz, ez? Ez bala dena sinisten dugu moduan, ez? Webgune bat ere badaukazue, Anakotz, aitatxodokumentala.eus webgunean dago, dokumentalarekin lotura duen informazio guztia, sinopsia, dokumentalaren inguruko datuak, eta datozen emanaldi begira jarrita, apirila bera ere, bete-bete dator, Anakotz? Bai, apirila nahiko bete da, bai. Apurka belotu da gauza, eta bete egin da, bai. Getarin daukagu, Zarautzen, Tolosan bertan, Aretxabaletan, Pasaian, Durangon, bai, nahiko aste santuak inganera
lotzen da, eta gero ja zezatutik etorri bueltan, da ja, bai, apila nahiko potentea dator, bai. Ba, ikusten ari gara bai, bidea egiten ari dela, eta hori seinale ona izango da. Ba, Anakotz Lasarte Zangitu, Aitatxo dokumentalaren, hasierako edo jatorrizko ideia izan zuena, mila esker, gaurkoan bigarren kafera gerturatu, eta dokumentalaren inguruko hauek azaltzeagatik, eta esan bezala, bideo paro izan dezala dokumentalak. Eskerrik asko zuei eskerrak gonbidatzearen, eta Aitatxo dokumentala ipusitze egitearen, mila esker zuei. Segi ondo. Vale, zuei bai, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Tira, goizeko 10:30 minutu giro sakon, 11:30 minutu giro sakon eta intentsitate handikoetan ibili gara azken minutuetan, esango du, ia saio guztian zehar, bai, goiuri dago... Aserren agoin egoken. Zeratik? Ekarri diazu, goizeko 10:20 horrelako historia... Entzule pareatek idatzi dat, oso historia ederra, baina triste aldi berean, eta zindiot buelta eman, eta gero gainera, Aitatxo dokumentala ez, oso interesgarrian, naiz eta niri etzait horrelakorik egokitu, eta hala ere, konektatzen duzu ez, kontatzen dutenekin, eta empatizatzen duzu, eta nago pixka bat energiaz justu xamar. Goiuri, lasai, pixka hau dena harintze aldera, Eneko Iturbetamen diri eskatu diogu berri xelebre xamar batzuk ekartzeko gurera, pixkat, bazamaken dezazun, Eneko Iturbe, egunon? Egunon, bai. Zun zabiltza? Oso ondo. Bai. Xelebra dabil mundua? Bai, gainera gaur, eske beti ekartzen ditut notizioso, niri asko gustatzen zaizkidanak. Beraz, gaur ere ekarri ditut, titular egokiak. Ados, titularretan sartu aurretik. Orojalea zara? Bai. Gaur Rafaria daukagu. Eta hau da momentua, ez? Bai, entzulek jakin egin behar dute. Atu adidez, akaitz Sarasolari botanion egon bitea eta esan zidan, aizu, baina vegetarionentzako zerbait egongo da, otia, hau eneuken niken ere kuadraturan. Jakin egin behar da. Ondo, orain badakizu eta orain egongo da zerbait berarentzat. Oraindik ez dago, baina badakizu zein datorren ere? Landerkor nago. Eta ez duzu Lander sukaldean jarriko? Asko ez, baina eskatu ere laguntza pixkat vegetariano bat asetzeko ohikotasunetik aratago, seguru berak baduela errezetaren bat pixkat txunditzeko, ez? Zenik, adiez, porruak parrillan egitea oso gustoko dut. Eta nola aragia erreko dugun, Marcos Tegin argentinarrari aragia jarri barko zaio, ez? Asado pixkat, porruak hola parrillan egitea aukerat izan daiteke. Aragia, esan dugu Marcos Tegin datorrela eta horregatik egingo dugu Faria, ez dugu esan? Dugu esan. Faria daukagu, Marcos Tegin gure kolaboratzaile argentinarra dator Euskal Herrira eta berekin egingo dugu afaria. Nere galdera da, arakia egingo dugu Euskal Herri estiloan edo Argentina estiloan? Esango nuke guretzat Euskal Herri estiloan egingo dugula, baino, igual, Marcos Tegin entzat, Marcos Tegin ondo gokitzen da, Aurreko batean ere... Kitzen da baino, Marcos Tegini gustatzen zaio. Argentinarrekiko errespetu guztiarekin, zapata... Zapata sola. Alpargata. Ez konfonditu zapatu azulakin. Berak onartzen du. Baina nik gogoan dut behin jantzuela gurekin, eta jantzuela basque style izan dezakegu. Eske honena da, ebia da. Baina, ez dator bakarrik. Opa! Eta hor ja komeriak sortu dakizkiguke.
moldatuko gara, beti moldatu izan gara, eta gaur ere moldatuko gara. Bueno, aizue, nik nolabait esan nahi diot Lander Kornagori, laguntza behar dudala. Nik ardurar dezakedala gaurko afarirako, baina vegetariana badaukagula eta segur Lander Kornagok baduela hor. Ez dakit, porru garaia da, ez? Porruen garaia izango da, hauxe. Momentuan, bertakoa, momentukoa, aukera hona izan. Seguru Lander Kornagok dakiela porruekin egiten, nik baino gehiago zenit dakit porruak parrillan jartzen, eta oso goxo, bai. No? Baina igual hori baino gehiago ere berak eskainiko digu. Ideiaren bat, nik ez du nahi bera lanean jarri bereziki. Nik atzo egin nuen jogur saltxa bat, limoi gehiagi botan ionagian, baina goxo-goxoa geratu zitzaidan. Aizu, eta porruekin egiten badugu, zera, kalzoten saltxa? Aliolia? A ber, maitia. Aliolia, mango izu, nik zuri aliolia. Ibai alioli. Ez da Juri, zuk eukiduzu ligue katalanen bat, eta ibilizara Katalunian, da katalana hitz egiten dakizu, ulertzen duzu perfecto, hitz egiten duzu desente. Bai, baina ez dut sekula kalsot bakar. Benetan, Jan. Ai, ama. Ikusten ari naiz, zein dan hemen. Kontua da, horrek daramala almendra eta kakahuetea. Baratxuri erre eta gordinak, tomate erreak, txikitutako almendra xigortuak, ur xigortu eta txikituak, ozpinetan bustitako ogi xigortua, ñora, oliba olioa eta gatza. Nik zalantza doket, Imanol González Gurrutxagak almendra bai jandezake? Euste dut ez, frutu lehorrekin izan genuen kalzotekin. Ez que gero, badaude frutu lehorre ez diranak, ez? Kakahuetea bai aldu, baina almendra ez, ezta? Ez daki, berak ere ez daki. Hau da, tipo xelebrea. Orain, Imanol esan dezutela gauza bat aldarrikatzera etorri behar dut. Naita. Vale. Albiste xelebrea ez gain, beste gauza bat aldarrikatu behar dut. Ui? Lehen egin dezute hemen txistea Kit Kat han bigarren kafea. Bai, Imanolek lehenago egin du. Ze ondo Imanol dani gaudela konektatuta eta... Ze ondo enekok defendatzen duela Imanolen... Bai, berak eskatu dite. Oso ondo, gustatzen zait hemen daukezuen jarrera hau, baina tira, albiste bitxi eta zitzegin bergenuen, ez da? Bai, hori da. Bai, nahiko bitxia da, gaurko afaria, Marcos Tedin bihar izango da gurekin entzuleok, beraz kontatuko dizue afaria zen muzkoa izan den, baino batez ere, kontatuko digu Argentina zen muz dagoen, ze Milei ere saltxarako dago, baina batez ere Euskal Herrian zertan ibili den, korrikan topi ibili da Marcos Tedin, hori bihar izango da, baina orain bai, Eneko Iturbe eta Mendi, xelebrekeritan murgildu nahi dugu. Bale, lehenengo albisterekin hasiko naiz. Lehenengo albistea ez dakit xelebrekeria den, baino abisu bat, behintzat bai. Hegaldi luzetarako arroparen tonu argiak saiestea gomendatzen dute aerolineek. Bai? Bai. Zergatik? Aeroliniek zenbait aholku ematen dituzte, arropa ondo aukeratzeko eta hegaldian zehar seguru sentitzeko, eta adituek diote, kolore bakarreko arropak eta batez ere tonu argikoak, adibidez txuria, ez direla batere praktikoak. Eta badu bere arrazoia. Ze, hegazkinetan eta aireportuetan gaudenean, eserlekuetan, bandejak, segurtasun uhalak ezakize, eta gauza askorekin ibiltzen gara, eta azkenean janari apurrak ere izaten dira tartean, batzuetan, hegaldi luzeak direnean, zerbait jateko aprobetxatzen dugu, ezta? Eta edo zerbait edateko, eta azkenean, hainbeste gauzekin ibiltzea, hainbeste denboran, zikinkeria asko sortu dezake, eta eta agian orbanak azal daitezke gure arropetan. Eta beraz, bidaiatzeko hainbat gomendio eman dituzte aeroliniek, eta horietako bat da, arropa txuria saiestea. Eta argia, ni hor ados nago, ordu batzuk ez, bizitzako aste batzuk pasa ditute gazkinetan, behin kalkula egiten hasi nintzen eta beldurra ematen zuen, zenbat denbora galdu da gazkin baten barruan, eta egia da, arropa argiaren, ze zuhore xerita zaudela mugikortasun oso mugatua da, jaterakoan erresa da gauzak erortzea, zikin bukatzen du, eta gero ez dakit energialetik ere, nik biadeatzeko ustut kolore ilunxagoak, sufrituagoak esaten zuen gure amonak ez, horrelakoak. Polita hori, sufrituarena, Bai. Zoruak eta etxeetan ere esaten zen, zoru hau sufritua da kolorea aldagatik. Eta kotxeen gatiko aita nire etxean, kotxearen kolorearen gatik, eta nik ez dut inoiz ulertu, aitortzen dizuet, oso sufritua da, den ona edo txarra. Ona. Ados. Asko erabilia delako. Nik uste dut, gaur egun,
modernitatearen garai hauetan, garai hartan gure atxona monek sufritua esaten zioten horri, eta gaur egun oraindik esaten den horri, igual erresilientea esango litzaiokela. Kotxe txuri bat sufritua da edo ez? Erresilientea da, txuria ez. Ah, Claro. txuria ez. Hau zapatiekin gertatzen zen, bazeuden, modan jarri ziren Reebok txuriaiek. Gero, momentu batean itzuli Orain ere ziren. modan Bai. Ba, hoiek ez dira bat ere sufrituak, zergatik ez direlako zikinkeriari erresilienteak. Ados. Bez, nik, hortik ulertzen dut. Bai. Bide batez, azken orduko notizia daukazuentzat. Bota. Baratzetik porruak bilduko dituenik badaukago dagoeneko. Ara, zein? Ba, nahi alkortak. Orain egon bidapena luzatu gabe geneukan, eta luzatu Ez diogu. esan nahiari. Ba, zuzenean, oraintxe. Saiozu. Idatzi du gurekin sartzeko pixka bat, eta... Nola ateratzen denego Juri, oraindik bidaltzeko geneukan. Ez. Bai. A ber, barkatu, afari hau, atzo bururatu zitzaigun, Oraingo kontua dela. hasieran 5 pertsona joan bar genuen, gero atzo gauean hasi nintzen pentsatzen, ba igual, Lander Kornago beti gabiltza hor soziadean bueltaka, esango diogu, eta hasi nintzen, pixka bat gure kolaboratzailei botatzen, eta hor nabil. Nahi alkorta, nik uste aurreko astean baieztatu zela, ez? Ja, kolaboratzaile bezala, 4 kolaborazio, Hombre. konfirmazioa. Bueno, baina orain esan dezala, torriko dena da ez. Bait, etorriko dela, eta porruak bere kontu. Perfecto. Zoragarri. Beraz, Lander Kornago hori orain esan behar diogu, Lander Kornago baratzetik porruak bilduko dituenik badaukagu, falta dugu errezeta porruarekin gauz asko egin daitezke, batzuk parrillan, baina beste batzuk igual beste modu batera. Nik duela urte beteain justu, bazkaldu nuen, ama jatetxean, eta bueno, esperientzia bat da, badakizu ez, da beste hola edozin jatetxe bezala, eta bazkariaren zati batean, erakusten dizute porrua zenbat eratara jan daiteken. Buah, bai. Eta bai, eta nola edan ere bai, Zidernaut Julenen gonbidatu historikoa den Charlik erakutsi izan digu. Aizarra ez da, Charlie, Ez da, bai. Julen, Charliri esan barrako zaio bueltat egiteko. Laister, ze aurreko batean ikusi nuen egiten ari den produktu berriak ikusi nituen. Bai, Eta, bai, nik oso zalea naiz, egia esan aitortu izan diot berari ere, iruditzen zait egiten dituen konbutxa batzuk direla magia. Eta poesia. Bietati dauka. Bai, botako dio, baina ez dakit ziur, baina uste dut munduaren bestaten da bilela, porretan. Bai? Bueno, etorriko da. Etorriko da, noski etorriko dela, baina botako diogu. Ados, botako diogu, baina bai, ama jatetxean gainerago Juri, ama jatetxeko otordu hori izan zen, niri gonbidatu behar ninduzun, eta Bai. kalabazak emantzen izkidan hori. Ez zuk emantzen izkidan niri. Nik zuri ez. Bai. Nik esan izun, Ezin noiz zenula- al nuen da zuk behartzen nuen izatea. Eneko hau da, trapuzarren sekzioa. Bai, trapuzarren sekzioa, hori ere horrela da. Oixoa, trapuzarra baita ere, trapuzar pitxoa guantxe. Han, egokita berren egokitzen dute. Trapuzar pintxoa? Bai. Bale, baina Goiuri, gogoratzen duzu zordia zula arzak jatetxean, bazkari bat? Kafe bat, zordia zula. Nik? Afani bat zordia zu arzaken. Erakutsi dazun non dagoen hori idatziz jasoa. Goiuri, etziazu behartu, testiguei deklaratzera deitzera. Ez zegoen lekukorik. Bai, lekukoak zeuden. Abokatuak duela ordu beti izan da, hemen jazta. Esango nizuke zein metro karratutan, munduko zein metro karratutan egin genuen apostura. Eta nor zegoen gurekin. Zer? Bai. Ba, nik pentsatzen nuen, ez ez? Zegoela lekukorik. Lekukoak daude, eta Goiurik zordit, arzak Bueno, gero jatetxe esango maskari bat, didazu. eta Goiuri, gauzat esango dizut, prezioa Inflazioarekin. igotzen ari da. Eneko aukitkaten ola pureta beze interesgarria da. Bai, ez da? nik uste dut. Venga, ba, notizia xelebre gehiagorekin jarraituko dugu. Bai, bueno, hau agian guri interesatuko zaigu. Zegu hemen kafezalea gara. Eta, Bartzelonan, arrakasta lortzen ari da Coffee Rave. Izeneko zerbait. Hau da, goizeetan egiten den jai moduko bat, musikarekin eta alkoholik gabe eta kafearekin. Ai, ama beza gozatu ulertu dizuteneko. Ze sustoa. Zer ulertu duzu? Rape ulertu dizut, rape ez, dela ez. bortxaketa. Ez, ez. Ez, rave. Esan, Rave, hori da. Oi, ama. Rabe. Rabe. Gure herrian rabe esaten dira. Bale, barkatu, txiko. Rabean xua bez. Baina- Oi, olaiarena da. Ez dakit. Baina, zer da, asteburuetan edo astean zer? Asteburuetan. Ah, bale. Behintzat. Da, asteburuetan rabe bat kafearekin. Eta goizetan. Egia da, alkolaren kontsumoa murrizten ari dela, edo hori diotela behintzat hainbatik ikerketek, sartu dela baita ere gurean, zera,
osasunarekin edo wellness eta healthy lifestyle eta horrekiko joera bat, askotan gaizki ulertua, baina tira, eta ia da, alkohol kontsuma gutxitzarekin, claro, diskoteketan zerbait egin beharko da. Claro, kasu honetan... Ramean suabe, kantua ere badauka sekzioak. Ba, kasu honetan, hau Bartzelonan eginda, pasaden ekainetikan, damakite ekimen hau egiten, hasieran zan, plan txiki bat, nolabaite pertsona talde txiki batekin. Baina adibidez, pasaden larun batean, Poblenouko hotel batean egin zen, eta bertan 550 lagun bildu ziren, eta 2500 laguneko itxaron zerrenda zegoen. Beraz, bada arrakasa lortzen ari den, zerbait, esango nuke. Bartzelona aldean behintzat. Eta, azkenean hor zer egiten da, kafearekin, Afro House, kafearekin eta Afro House musikarekin, biak uztartuz, diskoteka moduko bat antolatzen da, kafearekin, 15 euro balio du sarrerak, eta lehenengo kafea, hor 15 euroko prezio horretan sartzen da. Gaur egungo diskoteka askotan gertatzen dena bezala, ezta? Sarrera bat ordaindu behar duzu eta lehenengo tragoa edo ordaindu behar duzu, ez duzu ordaindu beharrikan ze sarreran bertan sartzen da. Kasu honetan berdina, baina kafearekin. Eta antolatzaileek esaten duten nahi zutela alkoholik gabeko alternatiba berriak eskaini, ezta? Modu osasungarriagoak, festarako modu osasungarriagoak sortzeko. Eta bertaratzen diren pertsona profila, 25-40 urteko pertsonak dira. Eta gauza bat ere, kurioso irutu zaidana da, jaialdi hauetan koloretako pultserak erabiltzen direla, eta zuk pultsera kolorearen arabera, adierazi nahi duzu, jendearekin hitz egin nahi duzun, dantza soilik egin nahi duzun, ala, ze jarrera izan nahi duzun, festa horretan zehar. Eta hori adibidez, iritu zei pixka kuriosoa, eta interesgarria ere. Hori egiten da festa batzuetan single edo ez single, disponible zauden edo eta bikotekiden monogamoa duzun. Horrelakoak ere egiten dira, ez? Txapa kolore bat den. Semaforo festak. Hori da, semaforo festak, hori da. Hori egia da. Niri noletzaidan kafea gustatzen, nahi kafe rabean kontu hau ez zaitu zoera kargarria egiten. Baina egian joan aiteke eta txokolatezko batido bat, eskatu. Baldin badago, bai. Festa egin. Igual semaforo gorria jarriko dizute. Ez baina egia da, ni oso kafezalea naiz, baina rabe bat kafeera, kafeakin pasa ezkero gorputzaren reakzioa oso desatxe egin. Takikardia, palpitazioak, izerdiotzak, benetan eraman zaitzake leku oso, esparru oso deserosoetara, ez? Agian kafe gehiagi hartze baldin baduzu, ez dakit, batutan gertatzen da, ez da, izerditan hasi edo ezin geldi egon hori. Baina imaginatzen dut jendea joango den jendea, ez ditula lau kafe hartuko edo, ez dakit, pertsonak eta pertsona daude. Hori da, eneko, pertsonak eta pertsona daude. Eta hirugarren albiste batekin jarraituko dugu, kasu honetan, Maria Luisa Solorzano da, esango dugu protagonista, 87 urteko emakume bat, eta Paul Dance izarra. Zenbat esan duzu? 87. Paul Dance izarra da, 10 seme alaba dazka, 14 biloba, eta 9 birbiloba. Eta esaten du, ez dagoela ariketa fisikoa egiten hasteko adinik. Begira, hortean arrazoia du. Pole dantza da... Bai, hori da, pole dantza, ez dakinen narentzat da, dantza, akrobaziak eta indar ariketak, kombinatzen ditun, kirol bat. Eta, kirol honen elementu nagusia da barra vertikal bat. Eta zuk barra vertikal horretan, egiten dituzu, akrobazia eta dantza desberdinak. Eta, hortan datza pole dantzak. Nik izan dut, ikasle bat, pole dance irakaslea dena, baina zure gelako ez da izango ez daneko, hain ize. Ez, maila hondiko pole dantzariak, ez da idola esango da, pole dance dantzariak edo,
ezagutu ditut, eta sareetan elkarbanatzen dituzte akrobazioiek, benetan, iruditzen zait, hain fisikoki exigentea eta teknikoki exigentea, pentsatzea, 87 urteko emakume batek hori egin dezakela, dala, haze meritua eta haze gorputzaren zaintzare, ez? Pentsatzen dut, onaino iristeko, berak bere tono muskular hori, batez ere adimatetik aurrera, gero eta gehiago kostatzen zaio gizakiari, ez? Tono muskularra mantentzea, eta... Bueno, kerrez bale dago, 10 urte baino gehiago daramatza, pole dancean, esan duguna, Maria Luisa Solorzanok. Gero baita, bere mezuetako bat da, nola baite, adineko jendea, ariketa fisikoa egitera, gonbidatzea edo... Animatzera hori da. Eta aktibo mantendu behar dela, defendatzera, ezta? Eta gero baita beste mezuetako bat bidali duena, da, bereziki adineko beste emakume batzuei zuzendutako aldarrikapen bat egitea. Hau da, etxean ez geratzeko eta rol tradizional horretara ez mugatzeko, baizik eta animatzeko beste gauzak egitera esango dugu etxetik kanpo, ezta? Eta adibidez, emakume honek pole dance egiten du, baina izan daiteke beste edozein kirol edo beste edozein ariketa egin daitekeena. Artista utxa begiratzo kafe hartzera joan ginenean, ikusi genuen telebistan, ez dakit ze herritako, Euskal Herriko emakume bat zegoela urtean 2 aldiz egiten duela Done Jakue bidea, eta jada ez dakizen bagarrena egin duela, ze duel aspaldi hasi zela, eta orain bazitula, berak ere ustez 80 urteren bueltan edo horrela zituela, eta Done Jakue bidea egiten duela urtero birritan, eta mezua antzekoa berak helarazten zuen, animatzen zituela beste emakumeak ere, kirola ariketa fisikoa egitera, eta nahi zuten egitera. Hori da, bai. Nik uste dut, emakume honekin entrevista Eneko eta Xabik egin dezaketela, olako eskursio horitako bat martxan jargen dezakela. Etapa bat egiten baina uste dut emakumea mexikarra dela, ez dakit... Ez baina zuk pole dance ari zara. Guari gara. Agut, Done Jakue bidea egiten bai. Uste, 56 garren bidea zela, eta urtean 2 aldiz egiten duela, baina adin bat zuen emakumenek, 82 dorrelako zerbait ere. Zan dut, 80 bueltan. Bai, eta bilatuko dugu, topatuko dugu, baina igual bisitate egin behar diozuen, Eko. Ados. Edo hori, etapa bat berarekin. Bai, egin dezakegu, bai. Bai, ni kapaz ikusen zaituztet, giro ederrean, kamara hartu, berarekin joan, eta... Bian Xabi Jobetoz bera txirrendan eta ibiltzen da, beraz. Zuek bizilitan joan zairezkete, emakume bainez doan bitartean, ere? Egia da, bai. Ozasko inditzen, Xabi bizilitan ibiltzen da, Bai. Hori iztigu kontatu. Igual, itzulia komentatzera, torri behar dugurekin, Julen. Anarita gaur, goiz guztian bururik altxago lanean, Anarida. Xabi hartu arnasa, Egia esan... Altxadu burua. Buru belarri ari da, eta bihar bertan entzuleok ikusiko duzue, Euskadiko Arkitektura Institutuan aurrekoan egindako bisita horretan, erakusketa horren berri atzuere aipatu genizuen, Iria Leian izeneko erakusketaren inguruko elkarrezketa eta erreportaje sakon eta luzea osatu dutela, Xabik eta Enekok, eta bihar entzungo duzue, baina Enekok, Julen, igual datorren astean lagundu behar gaitu. Nik? Barkatu Enekok ez Xabik. Nahi baldin badu, gu pozik. Jende berria beti daungi etorria gure kontakizunetan. Nazkan egin da entzuleko entzutez. Bai, baina entzuleok azken minutuetan segituan oraindik egingo dizuegu horrera pentso bat, datorren astelenean abiatuko delako Euskal Herriko itzulia, eta hemen Naiz Irratian arratsaldero kontatuko dizuegulako guk. Ukitu nahi baduzu, bakean utzi beharreko. Ez luzatu bezu. Eneko Iturberekin oraindik badauzkagu pare bate xelebrekeria aipatzeko, labur, ziklismo giroan ere pixkat murgilduko garelako, baina Eneko konta iguzu.
Epa, mikro irikitzen badizut, kontatuko digu. Hori da, bai, mikro irikita bai. Lehenengoan niri oso barregarria irutu zait, baina bueno, esku eta hankari gabeko gizon bati gidatzen ari zela pertsona bat tiro ziltzea leporatu diote. Wow! Pertsona bat, lepoa zeukan. Besorik ez, hankarik ez, gidatzen ari zen, eta norbaiti tiro bat botaziotela. Hori leporatu diote. Bai, hori da. Kuriosoa, gustatu behar xelebrekeria, bai, nola ba? Bueno, ematen denez, ikerketaren arabera Weberrek, Weber da 27 urteko gizona, atxilotu dutena, aurra zela 4 gorputz adarrak moztu zizkioten infekzio larri batengatik, eta Weberrek gidatzen ari zerela bere, bere ondoko kidearekin eztabaida bat hasi zuen. Eta eztabaida horren erdian, gidatzen zioala, pistola bat atera eta tiro bat egin omen zion. Gero, esango dugu kotxearen atzeko eserlekuan zeuden beste 3 kidek autotik atera eta korrika ihes egin zuten, eta poliziari esan omen zioten Weberrek pertsona bat hil zuela gidatzen ari zen bitartean. Baina, karo, bitxikeria Weberrek ez dituela gorputzeko 4 adarrak. Eta ez dakit. Ai ama, gizajoa? Bai. Nik ez dakit zenbateraino berak egin duen, ez? Nik ere nire susmoa dakat. Ez dakit. Ze 3 ihes egin baldin badute eta esan den baldin badute, ez hau izan da, ez dakit. Zein da zure susmoa? Nire susmoa da, atzean eserita zeuden 3 pertsona horietako bat izango zela hiltzailea, bai. Nik kontatu duzunean hori etorri zait burura behintzat. Epaiketa kuriosoa izango da, ez? Epaiak ikusten duenean bere aurrean eta nola. Bueno, baina aizu gertatu daiteke. Bai. Eneko Iturbe Otamendi, onarte gaurko xelebrekeriak, bilatuko dugu tarte gehiago, datorren astean ere xelebrekeri giroan jarraitzeko, baina tartetxo batean guk hemen ziklismoa hitz egin behar dugu, nolabait kokatzeko gure entzulea, eta datorren astean zehar ere entzuleok bigarren kafean hartuko ditugu tartetxoak, azterketaren inguruko hausnarketatxoak egiteko, eta datorren etapa nolabait kokatzeko, beraz, Goiuri Zeizarandia jarriko dugu ziklismo aditu paperean. Aurrekoan begira galdetu zidaten, banengoen lagun talde batekin, ez ezagunak ziren gehienak, eta batek aipatu zuen, eta zuri ze txirrindulari gustatzen zaizu, eta ari ziren, zuri ze binkeko edo ez dakit zein zen bestea. Pogačar izango zen? Pogačar, ez dakit zer. Eta nik konbertsazioan sartu nahi nuen, baina ez nuen ideia zipitzik ere. Eta orduan esan nuen, ni beti izan naiz Primoz Roglic, zalea. Eta orduan satzuten, bai, berak arrazoi, ze Primozak hau. Eta sentitu nintzen, hortxe, elkarrizketaren parte, gainera zerbait interesgarria esan nuen, jakin gabe, baina zuei entzutegatik. Bida, zerbait ikasi du, Julen. Eta ez dator gaizki Primoz Roglicen izena badelako. Datorren astelenan hasiko den itzuliaren izena handi horietako bat. Ziurrenik, eskarmentua eta veterania gaztetasunaren aurka izango dituen itzuli honetan, badira, hainbat euskal ordezkari. Nolabait adinez aurrera egin duten horiek. Peio Bilbao, Jon Izagirre, gure ziklismoari asko eman dioten izenak. Mikel Landa, Primoz Roglic bera, baina ara berean gaztetasuna ere nolabait ikuslearen irrika piztuta, Paul Seixas gurean izango delako, bereziki maite ez dugun, baina aukera berri bat emango digun Lidl Trek taldearekin lehenengo itzulian izango den txirrindularia, Juan Ayuso, Julen. Hori da, Isaac del Toro mexikarra, oso ziklista maitatua, bai mexikarren aldetik eta uste dut orokorrean ziklismo zalearen gatik, badauka UAE arrotasun puntutxo hori. Bai, noski. Baina ze ziklista puska. Eta badaude hor, ez dakit oso gazte diren, ez dakit Markel Beloki bezalako ziklistak, Ben Gili bere taldekide igual lider bezala izango dutenak,
izen politak daude, eta uste dut Pogačar eta Pinegok ez izena emate horrek, ematen diola nolabaiteko, ez dakit, demokratizazio bat lasterketari eta ikuskizunaren alde egingo duela Julen. Batez ere hori, azken hori ikuskizunaren alde egingo duelako, ze ikusi ditugu, ez? Batez ere Jonas Bineko bera azken aldian, Kataluniako boltan kasik ere, nahi zuen guztia egiten ikusi genuen, eta zentzu horretan, zuk esaten duzuna ikuskizunaren mesedetan, itzuli ireki bat aurkezten zaigu, Seixasen izena aipatu duzu, aurten Estrada Bianchen bigarren postua lortuta, Algarbeko itzulian ere bigarren izan da, Isaac del Toro, Mexikar hor dago, gaztetasuna eta veteranien arteko lehia hori, Primoz Roglicek ere esana baitu, de ondoren 3-4 hilabete lehiatu gabe egongo dela gero Espainiako buelta lehiatzeko, beraz, pentsatu nahi dugu, itzulia lehiatzeko etorriko dela, beraz. Denboraldiaren lehen prestakuntza nolabait gaiur hori, egiteko moduan. Bueno, berrikuntzak badauzka itzuli honek, Julen, tartean entzuten ari garen, hau, momak itzuliko naiz. Joan Moma bigarren kafean izan genuen, entrevista akustikoan, orain momak izenarekin, nolabait moma zabaldu, pluralizatu, eta taldekideekin, kantua osatuko du, nolabait bidelagunera izango duguna, eta beste berrikuntza, Red Bull kilometro hori, Julen. Bai, gainsariak aipatuko ditugu, ez da, etapako sprint berezietan 3 segundu, 2 segundu eta segundu bat banatuko dira, elmugan 16 eta 4, eta gero, aipatu duzun Red Bull kilometro hori, etapako, une batean, 1000 metroko tarte bat egongo da, eta 1000 metroko tarte horren amaieran, Red Bull pankarta bat egongo da. Eta bertatik, lehendabiziko postuan pasatzen diren 3 ziklistek, sailkapen nagusiari begira, 6 segundu, 4 segundu eta 2 segundu hartuko dituzte, eta gutxi gora bera, etapako azken 50 kilometroen barruan egongo dira Red Bull sprint horiek, beraz, horre ere, izango da ez, askotan itzuli hauek segundu gutxiren buruan erabakitzen dira, eta horrek ere, ikuskizuna gehituko dio. Etapen ibilbide horri begira, Julen, eguerdiuk 12 dagoeneko baditugu, baina begiz jota bereziki entzuleari baten bat gomendatuko diogu. Bueno, lehen da biziko gunan erlojupekoa, horre beti ere ikusgarritasuna izaten da, gero, 5. etapa, Eibarren jokatuko den etapa hori, 6. ere azkena izango dena, Antzuola eta Bergara artean jokatuko dena, eta aste artean bertan, Naparroan, Mendukilokoko batzulu inguru horretan ere, San Miguel igota gero, Uarte Arakildi barrena igota, oso ibilbide politi izango da hori ere. Ibilbide gogorra eta diferentziak egiteko ibilbidea. Entzuleok agur esan behar dugu, baina bihar asteazkena da, eta ez dakit, akaso Julen gurekin izango dugu, saioaren tarte batean behintzat, eta ibilbidea pixka bat lasaiago kontatuko dizugu, baina orain agur esan behar dizugu. Eneko Iturbe, bihar arte? Bihar arte. Julen goikotxe hor begozu, bihar arte zu ere, eta Goiuri Zeizarandia bihar arte. Bagoaz, entzuleo goizeko 10:05, bihar bueltan izango gara informazioaren txanda orain, hemen txen, Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.